Guztira, Urola Erdiko 117 lagun eta 76 eragile 10 hilabetez lanean datozen 5 urteetako ibilbide horri amarrazteko. Funtsean, eskualdea eraldatzeko. Emaitza, elkarrekin Urola Erdia eraldatzen 2022-2027 plan estrategikoa. Bertan, 2022 eta 2027 artean lortu beharreko erronka eta helburuak zehaztu dira. Baita horiek lortzeko jorratu beharreko lanlerroak eta ekintza konkretuak ere. Lanketa hori egiteko iraurgi berritzenen eragile sarearen baitan egituratzen diren parte hartze guneak erabili dira. Hala, prozesuan zehar izaera naiz eremu ezberdinetako eragile sozioekonomikoek parte hartu dute. Besteak beste, eskualdeko udalek, enpresek, ekintzaileek, ikastetxeek, merkataritza elkarteek eta enplegu naiz turismo eragileek. Prozesua 3 fase desberdinetan antolatu da. Lehenengoan, diagnosi fasean, lansaio desberdinak antolatu ziren sektoreka, baita adituekin elkarrizketa desberdinak egin ere. Hortik, eskualdeko egungo argazkia atera zen. Bigarren fasean, formulazio estrategikoaren fasean hain zuzen, 2 saio kolektibo egin ziren, eragile desberdinetako ordezkariak elkarrekin nahastuta, helburu, lanlerro eta ekintza zehatzak definitzeko, eta azkenik, planaren edapen eta jarraipenerako bide-orria ere diseinatu da. Prozesu honen helburu nagusile eskualdea erakargarri izeteko biriek irikitzi izen da, eta hortan jardun dugu atzenengo 8-10 hilabeteko lanketa hontan. Prozesu hau elkarlanin indeu. Prozesu oso parte hartzaile izen da, eragile pile batek parte hartu debe, eta prozesu honen arrakasti benetan izangoa, behin da proiektuek definidu ditugunak alkarrekin bateak garatzen baldin baitugu. Oso interesgarrixe eta aberazgarrixe. Askotan kostau itea, bakoitzek geure lekotik eta geure bulegotik ertetzie eta denboria hartzie, pentsatzeko. Eta egixe da oso gizarte eta mundu oso aldakorrin bizi gehala eta incertidumbre askokin, esango nukenik. Baina, iruditzezak geldiun berdala, pentsaun berdala, aurrea behire ze erronka, lehenengo diagnostiko bat egin dugu, orduan, diagnostikoei nola gauden ikusi, eta aurrea behire ze erronka dauzkeun, elkarlanien konpartitzie. Geuk pentsauleik edeu gauze bat, udaletxetik adibidez, ni zinegotzi bezala, baina, enpresa, hezkuntza eta enplegu, eta beste eragile desberdinen ikuspuntu eukite, iruditzezat aurrea eta erronkai hobeto emango xaula irten bidea. Nik uste, eta nire kasun instituzio udalai dagokionez, prozesu hau nola itean emango nioke garrantzile, prozesu hau elkarrekin egitiek garrantzia ondile dake, egite da erronkie danona dala, bakoitze da honekutik, instituziotik, enpresa, hezkuntza, arlo desberdinak eta elkarlanien prozesuek garatziek garrantzia ondile dake hasiera-hasieratik danok honen parte izetikin, eta danon artien lortuko deulako, herrile, eskualdie, erakargarrile, jasangarrile eta egokile eraldatzia. Esperientzia oso aberazgarri ala esango nukenik, eta gixo inberkein uzelare esango nuke. Gu olako fortuan da, pixketu oitute gaude, baina beti esango dugu enpresa mundutik gatozenak, elkarran hori aspalditik egiten, eta hor, badauko, esperientzia hori pixket lan dute. Baina hori, nolako dinamikakin, nolako hausnarketakin, beste eragileekin, hezkuntza, turismoe, udaletxiek eta beste hemen dauden beste eragiletanakin bakoitzen realidadie ikuste deunin, bai puntua mankonbun batzuk jartzen jeula karlanin, eta hoxe egin dertute, oin gauden hemen bailarako eskualdeko hausnarketa hontan aurre ateatzeko nik uste oso erabilgarrixe izango ala, eta nik uste oso ondo edala funtzionatzen, eta aurrengo bileratako gogukin izango nuke, oso guztua. Esperientzia oso ona, ez da? Horre elkar lana egiten duzunean ikusten duzu pertsona bakotzak eta entitate bakotzak, enpresa bakotza dekoen potentzialtasun hori, bebai,
eta aritzeko era eta elkar ezagutzen gara, helburuak konpartitzen doguz naiz eta desberdinak izan, eta era berean helburuak horiek eraikitzen doguz modu berdinean, eta aukera hori eukitzea, eta bakotzak entzutia bebai bestei, eta bebai zuke aipatzea zukteko zuzen erronkak entidade moduan edo sektore moduan, beti zoragarriz da, eta ona izaten da. Bueno, nik uste baiet, zolako prozesu danak bideratze bela elkarrez hautzie eta elkarrez hautzikin aukera berriek edo lantzeko bide emate bela. Nik uste eta prozesu oso ona izeten nahi dela hau, badaude beste batzuk arlokare eiten nahi geanak, eta uste oso garrantzitsu dela olako prozesukin jarraitzia. Jo, nik uste, Ideaurgi Berritzenen plangintza estrategiko honi eite dion ekarpen hortaz aparte, nolabait gure ikuspegitik ekarri dezakeun hortaz aparte, sortzen dien kontaktuei emate nik garrantzia ondile. Ze askotan geure egunerokotasunien, geure buleguen, geure burbujan sartzea eta geure egunerokotasun horrek jan egite gaitu, eta holako dinamikak pertsona ezberdinek, eragile ezberdinek juntatziek beti sortze ditu iniziatiba berriek, ekimen berriek, pertsona berriek ezautzie, eta hori oso aberasgarria da gure etorkizune eta gure lantzen ari garen sektore horiek proiektu berriek generatzeko eta hobetzen juteko prozesu guzti horiek. Jo, niretza balioan da horrena da, hainbeste jende desberdina elkartu eskualderi buruz hitz egitea. Ze etorriko, behintzat etorri da reflexio bat, eta niretzat hori hasteko oso importantea da. Ze etorriko da, etorri behar duna, ez dakit, egia esateko ez dakit zer irtengo da, baina behintzat pentsa egin dugu, reflexio egin dugu, konparte egin dugu elkarrekin ze beharra dauka arlo bakoitza, orduan niretzat hori oso importantie da. Aberasgarria da eskualdeko eragile desberdinek elkartzie, azkenien ni nator hezkuntza arlotiken, baina gizartia idan bezala aldatzen, guk gure ikasliek presta behar ditugu eskualdeko etorkizuneako. Orduan, elkartzie eragile desberdinek nun ze behar dauden eskualdien, noa nahi dan jun, bakoitzen ze behar ikuste ditun. Azkenean, aberasgarria da baita guretzako, jakiteko gure ikasle hauek, amendigen 5 urtea edo eskualdien bizikoien eragile hauek, ikasle hauek bertako biztale izango delako, talentu ikukoenak, lan irango jenak, behaiek izango eskualde hau aurre atakoenak. Orduan, aberasgarria da danok elkartu eta aman komunin idea jarri eta aurre ateatzie, nik uste oso aberasgarria da eskualdintza.